Baionan Errobiertzeko da Gugetetxeak mende oso batez gorde du euskal gizartearen arima. Euskal Museoak 100 urte bete ditu aurten. Orain Euskal Museoan gure mendeburua ospatzen dugu. C'est un musée qui a beaucoup regardé son siècle. Bere mendeari anitz begiratu dion museoa da zuzendariaren hitzetan. Eta orain, erakusketa berezia prestatu dute lekukotza ugarirekin. Iraganari egungo ikuspuntutik egin diote so. Objektu hainitz ukanen dugu, hemen 200 objektuekin erakusketa egin dugu. Obrak, margolanak, objektuak eta bar. 100 urte jadanik museoa bere mendean deitzen da erakusketa, eta hamarkada modu kronologikoan kontatu dute erakustokiaren bizia. Lehen partidan badugu zuzendariak, lehen antolatzaileak, eta gero 30 hamarkadean, bistan dena gerlan, eta ere ikusiko dugu nola ikastolak sortzen diren, nola politikoa hemen Baionako tipian ukanen dugu, hemen ere nola artistak, kantariak adibidez Manes Pagola, gauzak egiten dute hemen Euskal Museoan. Bere eskoa sartu nagusi. Baina ez pentsa objektu guztiak duela 100 urtekoak direnik. Bertan topa ditzakegu alaber, eskeitak, artelanak, aulkiak, edota maskak ere bai, historia berrienaren erakusle. L'idée c'est quel est le rôle d'un musée hier, bien sûr, mais aujourd'hui. Ideia da galdezkatzea museoaren papera zein izan den eta den egun. Biltzea, zaharberritzea, zaintzea, eratorkizunera begira gogoeta egitea izan gaitezkeenaz. Euskaldunak eta hemen, Baiona. Basque et pour ici à Bayonne, pour le coup. Eta heldu diren urteetarako erronkak ere badituzte. Alors il lui reste à s'agrandir parce que il faut raconter le XXe siècle. Erakustokia handitu egin behar da 21. mendea kontatu ahal izateko, eta Ipar Euskal Herrian gaindiko proiektua garatu nahi dute. Donapaleun eta Maulen antena banarekin. Lurraldearen aniztasuna erakusteko. Historia ez da gelditzen eta kontatzen jarraitu behar dute. Il faut pouvoir continuer à raconter l'histoire. L'histoire, elle s'arrête pas. Donc il faut pouvoir continuer à la raconter et à se la raconter. Ouais. Urte eta erdiz izango da ikusgai erakusketa 2026ko urtarrilera arte. Eta laster, larrazkenean, bigarren erakusketa batera irekiko dute mendeurrenaren karietara. Beste museo ezagunetatik utzitako artelanez osaturik. Joko hitxorri